Kaixo, gaur azaltzera gatoz, ikaslan Gipuzkoa zer garen eta lanbide heziketak zer eskaintzen duen eta gure ikastetxe publikoetan zer eskaintzen dan, ikustera. Bideo labur hauetan ikusiko dugu alde batetik zer dan heziketa ziklo bat eta ze aukerak ematen dituen, ze ibilbide eta sartzeko ze baldintzak dituen, eta praktikak eta duala nola lantzen da lantokietan, eta gero ze irtera dituen. Lanbide heziketa ez da hemen geratzen den gauza bat. Lanbide heziketa da jarraipen ikasketa bat. Ez da hor bukatzen. Hau da, erdi mailatik hasi, goi mailara jarraitu, espezializazioetatik eta lan mundura edo unibertsitatera ere bideratu alditugu gure ikasketak. Lanbide heziketan Gipuzkoan baditugu 27 lanbide heziketako ikastetxe publiko. Baditugu 101 ziklotik gora eta baditugu 480 taldetik gora. Zer da gaur egun eta atara behar dugun gauza garrantzitsuena. Hau da, matrikula egiteko aurre matrikula egin behar dugula. Eta aurre matrikula ikasturte honetarako, ikasturterako aurre matrikula da maiatzaren 9 maiatzaren 27. Hor apuntatu behar da jendea, datorren ikasturtean nahi badau lanbide heziketa ikasi. Eta gure web orrian, ikaslangipuzkoa.eusen, daukagu gure ikastetxe guztiak, gure eskaintza guztia, eta daukagu hor telefonoak, web orriak eta aukera zabal hori. Ez badakizu zer egin ere, hor izango duzu erantzuna. Eta orain klabe batzuk emango ditugu hori ikusteko. Garrantzitsua da ere ate irekietan zuek parte hartzea. Bai? Hau da, ikastetxeak ate irekiak egiten dituzte, apirila, maiatza inguruan, eta hor parte hartu behar duzue, eta garrantzitsua da ikastetxeak bizitatzea. Web orrian daukazue ze egunetan eta ze ordutan parte hartu dezakezuen ate ireki horietan. Esplikatzeko gainetik lanbide heziketak zelan funtzionatzen dauen, egin behar duguna da, horrela banatuta dago lanbide heziketa. Oinarrizko lanbide heziketa, hau da, DBH-tik edo bukatu ezin dutenok, DBH bukatu ezin dutenok, oinarrizko lanbide heziketa egingo dute, titulorik ez daukatenak, gero hortik pasatu alda erdi mailako heziketa zikloetara, eta bai DBH bukatuta erdi mailako heziketa zikloetara pasatu algara. 2 urte izaten dira, ziklo bakoitza, eta erdi mailatik egin dezakegu arlo batzuetan espezializazioak egoten dira, baina goi mailako heziketa zikloa ere egin dezakegu zuzenean pasatzen gara erdi mailatik goi mailako heziketa zikloetara. Eta goi mailako heziketa zikloetatik ere, batxilergotik ere, etorri alda edozein, goi mailako heziketa zikloak egitera. Hor ez da bukatzen bidea, jende askok egiten du goi mailako heziketa zikloa erdi mailatik datorrela, oinarrizko lanbide heziketatik ere, edo batxilergotik, edo beste lekuren batik eta beste titulazio batzukekin ere etorri alzarete, eta goi mailako bigarren heziketa zikloa ere jente askok egiten du. Eta hemen goi mailako teknikaria lortuko dugu izatea. Titulazioa da goi mailako teknikaria. Eta erdi mailako heziketa zikloetan teknikaria izango gara. Eta gero, aukera daukagu ere 2 urte pasauta goi mailako heziketa ziklo baten espezializazioko kurtso bat egitera edo programa bat egitera. Urte betean egiten da bai inguruko lantokiak eskatuta edo prozedurak nola aurrezten doiaz eta garatzen doazen, egiten duguna da eurari begiratutako espezializazio kurtso bat egiten dugu. Eta hori urtebetekoa izaten da, eta goi mailako heziketa zikloa eginda eduki behar da, derrigorrez, edo batzuetan egoten da, badibidez, automozioan eta kotxe hibridoak eta lantzen dituzten espezializazio bat dago, eta horre ere behar da titulazioa izatea. Baina honek, danak sartzeko baldintza batzuk izaten ditu. Lanbide heziketan beste arlo batzuetan ere, jende asko apuntatzen da, eta batzuetan nota edo gutxieneko nota behar izaten da, eta kupo batzuk ere izaten dira. Hau da, erdi mailara edo erdi maila egin nahi badugu, DBH-tik sartu algara, eta 155 daukagu gordeta DBH-tik zatozen guztientzat.
Bebai gordeta daukagu 5%, epatik datorren jendearentzat. Eta bebai daukagu beste 5% gordeta atzerritik datorren jendearentzat. 20% daukagu gordeta oinarrizko lanbide heziketatik datozen eta zatosten ikasleentzat. Eta sarbide frogati zatozenentzat 15% daukazu. Hau da, ikastetxeko eta talde bakoitzeko dauzen gordeta kupoak eta kopurua dauzen moduan gordeta. Erdi mailako ziklo bat egitera bagatoz. Goi mailako heziketa ziklo bat egitera bagatoz, batxilergotik gordeta daukagu 50%. Hau da, 25% taldeak izaten dira, eta 25% talde horretan 50%, bai, erdia baino gehiago, 13-14 pertsonantzat dago gordeta talde horretan lekua. Atzerritik datorrenentzat, 5% dauko gordeta, eta espadatorri inor atzerritik, batxilergokoak hartzen dau kupo hori. Eta erdi mailati datorrena, 20%ak, gordeta dauko goi mailara sartzeko. Garrantzitsua da hemen nota behar izaten dela, hor bakoitza nahi dauen horretan sartzeko aukera gehiago izateko, geruta nota hobia izan, gero eta erretxago izango da sartzea. Eta sarbide frogatik eta datorrena 20% ere izaten da. Hauek dira kupoak. Horrek esan nahi dau, batxilergoko aldetik sartzen dana eta talde bat bakarrik badago Gipuzkoan, bakarrik 25 pertsonantzako dago, eta 13-14 pertsona bakarrik sartu ahal izango dira batxiler. Eta hemendik beste 5 pertsona ero sartu ahal izango dira erdi mailatik. Importante, nota izatea. Eta horretarako badaukagu gure web orrian gutxieneko nota. Eta gutxieneko nota gure ikastetxetakoak, Ikaslan Gipuzkoako ikastetxetako notakoak, daukagu ipinita gure web orrian. Orain ikusiko dugu nolan sartu, nondik sartu, nota horiek ikusteko. Eta orientazio eta bitartekaritza atala daukagu, espreski DBH-ko ikasle, guraso, orientatzaileei eta tutorei begira, eta arlo horretan daukagu lanbide heziketako atala. Eta lanbide heziketako atal honetan, sartuko gara ikusteko sartzeko baldintza eta nota zein den ikusteko. Hor, sartuta, badaukagu gutxieneko nota, aurreko urtekoak izango ditugu eta erreferentziazkoa izango da beti. Beti erreferentzia bat izango dugu, iaz, ziklo hauetan, ze nota behar izan zen sartzeko ikusteko. Daukagu erdi mailakoak eta goi mailakoak. Hemen argi itxi behar da, erdi mailako ziklo batek beti daukala goi mailako heziketa ziklo bat parekoa. Anai arreba txikia, ertaila eta anai arreba nagusia izango dau ziklo bakoitzak. Eta batxilergoko notetan ere ikusi ahal izango dugu, nondik erdi mailatik sartzen bagara edo batxilergotik sartzen bagara, ze aukera izango dugun hor sartzeko. Hau da batxilergoko nota eta hemendi da erdi mailako heziketa ziklotik sartzeko nota. Aurrera jarraituko dugu aurkezpenarekin eta gogoratu ikaslangipuzkoa.eusen daukagu informazio guztia. Lehenengoko gauza esan duguna lehen, ate irekiak importantia dira. Martxoan, apirilean, maiatzan zehar, ate irekiak egoten dira. Importantia da ere, aurre matrikula egitea, gero matrikula egiteko. Eta hori izango da, maiatza 9tik maiatza 27. Gero matrikula egingo da uztailean. Baina ez dana aurre matrikulatu ezin izango da. Eta orain, egin behar duguna da aukeraketa. Eta aukeraketa egiteko, gure web orrian ere plantilla bat badaukagu zerrenda bateaz, zerrenda beteteko ze aukeratu. Hau da, matrikula egiten zoaztenean, joan ikastetxera, eta hau izango da aurre matrikularen klabea, joan ikastetxera ja beteta zuen zerrenda eginda. Nun zer ikasi nahi duzuen, ze eredutan, eta gero goizez, arratsaldez, edo batzuetan trilingüe, edo eleanitza izaten da, eta hori ere ikusi behar du. Orduan, hor ikastetxearen izena ipini behar da, erdi maila, goi maila edo oinarrizko lanbide heziketa den aukeratu behar duzue, ze heziketa ziklo
eta gero B ereduan, A ereduan, eta horreaz esan nahi dugu aukera bakoitza, hemen ipintzen dugu moduan aukera bakoitza, A, B edo D, osio bat dala. Aurre matrikula egiteko, izen emateko, matrikula eskaera egiteko, lehenengoko gauza lehen esan duguna, da dokumentazio hau eraman behar dugu, fotokopia bat, telefonoa, eta hau da, emaila ere ondo eman behar dugu, hortik jasoko dugulako gero guri dagokigun erantzunak, bai? Aplikatibotik hortik jasoko dugu mezuak. Eta zerrenda ere beteta eramatea importantia da, bai? Maiatza 9-tik 27. Gero, maiatza hori bukatzen dugunean, hasiko gare ja esleipenekin. 3 esleipen egongo dira, eta izango dira uztaian zehar, eta ikusiko dugu gu nun onartuak izan garen. Eta onartuak izan bagara lehenengoko aukeran, onartuak izan bagara, beharko dugu matrikula uztaiaren 15-tik 19. Ez bagara aukeratuak edo ez bagara onartua izan lehenengo aukeran, hau da, 3., 2., 4., 5., 6. Hori, aukeratuak izan bagara, adibidez 5. Hori izango da aukerarik txarrena izango duguna, hortik hobetzeko izango dugu. Baina ez gara matrikulatu behar lehenengoko esleipenean. Ez da lehenengoko matrikula sasoian, ez gara itxoin egin behar dugu 2. esleipenera. 2. esleipena uztaia 19, 20 tarte horretan izango da, eta hor beste mezua jasoko dugu nun izan garen onartuak. Horrek markatuko digu guri, gero, lehenengoko aukeran onartuak izan bagara, uztaiaren 21 enbiarko dugu matrikula. Eta lehenengoko aukeran ez bagara izan onartuak, 2., 3. edo 4. ze hobetu egin dugu gure plaza pixka bat, hor, itxoin beharko dugu 3. esleipenera. Eta 3. esleipen horretan, urtengo dau, uztaiak 24, 25 tarte horretan, uste dugu, baina bai, aukeratu izan garen, edo onartuak izan garen, lerro horretan hor matrikulatu beharko gara, derrigorrez. Eta horren markatuko digu uztaiaren 26 eta 27 matrikula horre egiteko. Bai? Guk hori ez badugu matrikulatu nahi hor, edo ez badugu guk zerrenda bete eta bakarrik bat bete dugu eta ez dugu urten ez gaitu onartua izan, onartuak ez direzenak izan, edo geratu direnak bidea, edo ez dut onartzen nik matrikula horre egitea, itxoin dezakete bukaerara uztaia 28 eta 29 lekua dagoen ikastetxetan eta taldetan matrikula egiteko, baina soilik lekua dagoen hoietan. Ezingo da egin matrikula ja beteta dauzen taldeetan. Importantia da jarraitzea prozesu hau, eta prozesu hori hasten da zerrendaz betetzea. Eta zerrenda preferentziaz edo zikloka edo lekuka egin beharko du. Edo bestela egin alduzue matrikula online ikasguneatik. Baina leku batera edo bestetik egin ikasgunean alta emanda egon behar zarete. Importantia da hori, gero mezuak hortik jasoko duzuelako eta ez daukagu ordainketarik egin behar. Gure ikastetxeak publikoa direlako eta ikaslan Gipuzkoako ikastetxeak publikoa izan da matrikula ez dutelako kobratzen. Gure eskaintzan ere oinarrizko lanbide heziketa daukagu sartuta, erdi mailako lanbide heziketa eta goi mailako lanbide heziketa, eta 5 ziklo daukagu oinarrizko lanbide heziketan. Eta Oñatin eta Hernanin kokatzen ditugu oinarrizko lanbide heziketa. Barria dago bat aurten administraziokoa eta Oñatin kokatuta daukagu. Eta elektrizia eta mekanikakoak Hernanin. 32 ziklo daukagu erdi mailakoak, 53 ziklo goi mailakoak, eta espezializazioak urtebetekoak, erdi maila edo goi maila bukatuta, daukatenentzat, daukagu beste 18 espezializazio. Atal importante bat da, lanbide heziketan, hau da, praktikak eta duala eta Erasmus Plus gure ikastetxetan nola egiten da. Hau da, lantokiko prestakuntza egin leke 2. mailan. Bukaeran, hau da, martxotik hasi
eta ekaina bitartean 7 ordu sartuta. Egin leike aurten esperientzia piloto egindan moduan, lehengo mailan ere, apiriletik hasita eta ekainera, astean 2 egun ikastetxetik enpresara joan da. Eta enpresan pasatzen dute 7 orduak, astean 2 egunetan apiriletik ekaina bitartean. Ero egin dezakete duala, ekainean hasi, lehenengoko kurtsoan bukatzen daue ikasgaiak ekainean, eta gero, hasten dira lanean, kontrato baten bidez, edo beka baten bidez, enpresa baten, ekaina, uztaia, abuztua. Eta irailean, hasten die berriro, 2. maila, eta erdia, edo ordutegi erdia egiten dute enpresan, eta ordutegi erdia egiten dute ikastetxean. Ikuskuntzaren arabera, pertsonak ezagutzen badau, inglesa eta frantsesa, Europako herrialde diferentetara joan ahal izango da. Inglesa kontrolatzen badau, Europa erdi eta iparraldera. Frantsesa kontrolatzen badau eta ezagutzen badau, Europa erdialdera, joanlik eta inglesa eta frantsesa horrela badabil, gehiago hegoaldera, Europako hegoaldera mugituko dira, joango dira. 400 ikasle, baino gehiago joaten dira ikaslanetik praktikak egitera Europara. Baina lantokiko prestakuntza eta duala garrantzi berezia ematen ari gara euskeraz egitea. Hau da, ikaslan Gipuzkoako eskaintza eta ikasleak 150-tik gora euskeraz ikasten ari dira. 150-tik gora. Eta hoiei, alegin berezia egiten ari gara lantokiko praktikak eta duala ere euskeraz egiteko. Lanbide heziketatik eta ikaslan Gipuzkoatik bultzatzen ari gara lanbide heziketa euskeraz egitea, alde batetik D ereduan apuntatzea, eta beste alde batetik praktikak eta duala euskeraz egitea. Animatzen zaituztegu, danoi euskeraz ikastea lanbide heziketa eta praktikak euskeraz egitea. Oraingo honetan ikusiko dugu non eta zer ikasi dezakegun lanbide heziketan. Hau da, jende asko, pertsona asko daukazue aukeratuta ze heziketa ziklo egin behar duzuen. Esan dute moduan, aukeratuta daukazue ze heziketa ziklo egin, zerrenda bete, eta ikusi ze aukera diferente dauzen eta nun dauden heziketa ziklo horreik. Eta aldan eta zerrenda gehien bete. Izango duzu edo, egongo da jenderik, ez dakiena oraindik zer egin eta nun egin. Horretarako gaudegu hemen, laguntzeko lanbide heziketa, Gipuzkoako lanbide heziketa publikoan, aukera izango zue zueik gehien nahi duzuen heziketa ziklo hori, edo gehien gustatzen zaizuen arlo horretan heziketa ziklo bat egiteko. Orientazio atal horretan, badaukagu, esplikatzen ibili garen ibilbidea, aukera edo eskaintza, matrikula noiz dan, estruktura lanbide heziketakoa zein dan, sartzeko baldintzak edo baliabideak, lantokiko prestakuntza eta duala, hau da, nota, sartzeko nota, unibertsitatetik etorritabe ze aukera dauzen, edo unibertsitatera joateko ere aukera badaoz eta kredituak ematen dira unibertsitatera sartzeko orduan, eta heziketa ziklo batzuetatik, hau da, konbalidazioak eta homologazioak eta egiten dira, hau da, bideoak ere baditugu, eta gero enpleagarritasuna, eta zueik planteatutako kezkak eta edo galderak egiteko aukera ere hor daukagu. Web horrian aukeratu dezakegu guk ikastetxeka edo aukeratu dezakegu zikloka. Ikastetxeka badira, daukagu sartuta ikastetxe guztiak. Hau da, presentzialki edo online egin dezakegu. Lanbide heziketa online ere badugu gure ikastetxeen artean. Eta hor BIRT daukagu. BIRT da gure ikastetxea online eskaintzen duena lanbide heziketa, gure ikastetxe publikoa da, eta erdi mailako heziketa zikloa ditu eta goi mailako heziketa zikloa ditu. Eta hau, bideratuta dago, hau lanean ari dan jendearentzako heziketa zikloak hasi zuena eta utzi zuena eta ikasgaien bat geratzen dana edo modulon bat geratzen danentzako eta edo titulazioa behar duenentzako eta ez dauko astirik lanean dabilelako edo beste lan batzuk egiten ari dielako, orduan onlinek eskatzen dau, BIRTek eskaintzen dau aukera hori. Heziketa zikloetan izan dezakegu
estruktura nola dago eratuta lanbide heziketan hemen daukagu, ipinita, oinarrizko lanbide heziketara sartzeko nundi sartu algaren, erdi mailara sartzeko nundi sartu algaren, eta zei bilbide egin dezakegun, goi mailako heziketa zikloetara ere, eta hortik zei irteera dauken. Beti esaten dugu, lanbide heziketa ez dela parada bat bukatu egiten dena hor. Da, geltoki bat, nun gero beste autobus bat hartu dezakegun. Ez da geratzen hor. Lanbide heziketak nahi dugun beste zabaltzen digu. Erdi mailako heziketa zikloak, goi mailako heziketa zikloak, espezializazioak, eta gero badago bebai eskaintza partziala. Ikasgaika eta egin dezakegun moduloka egin dezakeguna. Oinarrizko lanbide heziketan adibidez hartzen bagara, hemen daukagu 3 oinarrizko lanbide heziketa, bi hauek beste bitan zatitzen dira, bi aukeratan, administrazioa, elektrizitate eta elektronika daukagu oinarrizko lanbide heziketan. Sartzen bagara erdi mailako heziketa zikloetan, hemen 18 familia baditugu, baina baditugu bebai 38 heziketa ziklo diferente. Eta familiak beti dauko 2 edo 3 ziklo diferente. Eta honek parekoak baditugu goi mailako heziketa zikloetan. Eta goi mailako heziketa zikloetan baditugu ere beste 21 familia, eta 21 familia hauetan banatuta daukagu 53 ziklo diferente. Eta 21 familia ikusi dezakezue gure web horria.